Egunon eta ongi etorri udal topera. Pozgarria da, benetan arlo desberdinetako hainbeste jendea bilduta ikustea. Egunon bereziki, Miren Dobarani, hizkuntza politikarako sailburu ordeari, Mikel Irizarri, Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasunako zuzenda nagusiari, eta lankide Jon Antxordokiri, udaleko euskara batzordeko lehendakariari. Gizartea aktibatzea, hizkuntzaren armairutik ateratzeko eta hizkuntzak ohiturak aldatzeko. Horixe dugu aurtengo gaia. Ni ez naiz aditua gai hauetan, baina oso esperientzia polita izan genuen 2016 urte bukaeran Lasarte Horian. Hizkuntza ohiturak aldatzearen inguruan eta horretan oinarrituta hitz egingo dizuet. 4 urten behin egiten dugun Euskararen maratoian ondoren, iazko urrian, baietz 40 egun euskaraz izeneko erronka egin genuen. Oso emaitza polita izan zuena. Labur esanda, parte hartzaileek euskaraz egin behar zuten, euskaraz ulertzen zutenekin, zegokien erronka astean, eta aldaketa gertatu ziren hizkuntza ohituretan. Eta aldaketak horren klabeak bi dira nire ustez. Lehenengoa, ekimena hasieratik bukaera arte, udalak eta txakun kultura elkarteak gauzatu zuten elkarlanean, hau da, herri administrazioak eta euskalgintzak, eta hori ezinbestekoa da gizartea aktibatzeko. Bigarrena, parte hartzaileen artean, garrantzi berezia izan du euskaraz hitz eginez arren ulertzen duenak, belarri prest alegia, belarri prestak euskaraz ulertzen duenez, animatu egiten du euskaraz hitz egiten dakiena, hau bizi alegia, euskaraz egin diezaion. Hori da nire uste bigarren klabea, euskaraz ulertzen dutenak aktibatzea eta lehenengo planoan jartzea. Nire pertsonan bizi izan dut hori guztia, belarri prest nintzela eta naizela, batzuetan eta batzuekin euskaraz egiten dut, baina ez beti. Horregatik, jende asko gaztelaniaz, egiten zidan erronkaren aurretik, baina belarri prest txapa jarri nuenetik, ekarri dut. Jendeak badaki nire euskaraz egin ahal didala ulertzen baitut, eta horrek sekulako aldaketa eragin dezaken ingurukoen hizkuntza ohituretan. Hemen bilduta ordezkari politiko, euskarako teknikari eta euskalgintzako eragile ugari zaudetela aprobetxatu nahi nuke, esateko anima zaiteztela elkarrekin lan egitera, gizartea aktibatu eta euskal herritarrok hizkuntzaren armairutik atera gaitezen. Zalarentzerik ez duk elkarlana dela klabetako bat. Besterik gabe, hitza emango diot Reyes Pradosi, bera hariko baita aurkezpen lanean, nahi duzunean Reyes, zurea da hitza. Mi esker guztioi. Mi esker, alkate jauna. Egunon guztioi eta antolatzaileen izenean, Lasarte Horiako udala, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika eta kultura saila, mi esker benetan udaltopera gerturatzeagatik. Aipamen berezia egin nahi diet ere 9. edizio honetan laguntzaile ditugun Arabako Foru Aldundiari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Euskal Hirigune Elkargoari, Eudeli, Euskadiko Udalen Elkarteari, Euskara Bideari, Euskararen Nafar Institutuari, eta UEMari, Udalerri Euskaldunen Mankomunitateari. Eta, begiratu, hasieratik hemen dauzkago txintxo, instituzio horietako ordezkariak. Jon Antxordoki, Lasarte Horiako Euskara Batzordeko lehendakaria egunon. Mikel Irizar, Gipuzkoako Foru Aldundiko Euskara zuzendaria, egunon. Eta Miren Dobaran, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordea, egunon. Bueno, zuen baimenarekin galdera bana egingo dizuet, bale? Eta etxean dagoenez, Jonekin hasiko naiz. Jon, zuk ere parte hartuko zenuen baietz 40 egun euskaraz herri erronkan. Erraz alda hizkuntzaren armairutik atera eta hizkuntza ohiturak aldatzea? Bueno, egunon denoi. Erresa ez da, Baina, saiatuz lortu daiteken gauza bat da. Eta,
guk herri mailan probatu dugu, egia esan izan dudala oso pozgarria, eta ni hau bizia izan du nintzen, hemen dauket txapa marabilosu hau, eta ez dakizu ze baloria dauken, eozein lekuta joan da olako txapakin, ze balore emateun, ez? Jute zea eozein lekuta, eta olako txapa zauden, eta gero alkateak zauken belarri prestoiek. Eta zu pentsatzen ez dezun jende askokin euskeraz itxezo. Osa, almenoi daukezu. Nahi esateaterako alkatekin bilera askotan daola, juten izan, da euskeraz itxen joan. Da beak, igual komodo gozeolako, erderaz saltatzen zian. Eta ni otxurangatik erdera saltatzen nun. Da askotan zian, ni belarri presnauk, da aldatu itendek. Eta hoi ez teko, alkatekin bakarrik, herrin hola gertatuek. Eta iruditzen zaila gainea, hortaz aparte ere, oaine, nire unero juten amaiketako egitea, eta amaiketako egiten duten lekuan, erdalduna da, eta bernakoa. Eta, hau bizita belarri presten kanpainarekin, hasi ginen, nik euskeraz itxen dituen, da arek ondo itxezean. Etzean euskeraz erantzuten, baina, on hartzezin da ondo. Eta, oain aliatu batzuk momentu batea, tipoak prezioa euskaz esatezeak. Matematik aldetu gozitxon, nik ez dakit berdin kobratzeiten oketio kobratzean, baina olako estoa zaukeu. Eta nik uste positiboa dela, eta zaila aurrera eramatea eta hizkuntza ohiturak aldatzea, baina nik uste egin daitezkela. Bai, eske, zer egiten da kasu horietan, ezta? Gauza bera edo antzekoa galdetuko dizut zuri, Mikel, zuri jarriko dizut kaso pratiko bat, demagun lagun artean zaudete, eta, zenbaitek ez du euskaraz hitz egiteko gaitasuna, bai ordea ulertzekoa. Nola eutsi behar diogu hizkuntzen arteko talka hori sartzen denean euskara galtzaile atera ez dadin? Ze horrek eman duzu gakoa, nik uste ulermena dela gakoa. Eta ulermena bi adieratan, hizkuntza ulertu behar da eta hiztuna ulertu behar da. Jarrera bat ulertu behar da. Hau da, konpartitu behar dugu, euskerak ezpadu gurean aurrera egiten eta ezpaditu esparru berriak irabazten, ez duela beste inon egingo, eta beraz badugula, denok dugula horrekin erantzukizun bat. Hau biziok, belarri prestak eta belarri prest izateko oraindik bidean daudenak. Dano dauka horretan erantzukizuna. Hain zuzen ere, ulertu behar da erantzukizun hori, ulertu behar da euskeraz nahi duenak baduela askatasuna hori egiteko, gaztelania zin nahi duenak askatasun berbera behar duen bezala, eta berdintasun egoera bat, beraz, bizikidetza oinarrizko printzipio hori beteko bada, berdintasunarena beteko bada, ezinbestekoa dela euskeraz egiten duenak gaztelania egiten duenari ulertzea eta alderantziz. Beraz, nik ulermenean uste du dagoela epe oso motzean gako nagusietako bat, eta berez hori lantzen ere ari gara, hori ikertzen ere ari gara, ulermena modu azkarrean lortu daiteken, horrek ahalbidetuko lokelako hau bizi asko egotea eta ulermena hartu duenak belarri prest izateko. Usted elkarbizitza hoberako bidean jartzen gaitula horrek. Eta horretaz ari gara gaur, eskerrik asko Mikel, eta miren zurekin bukatuko dugu alderen erronda. Hizkuntza ohituren aldaketa eta gizartearen aktibazioa uztartzeko beharra ikusi duzue hizkuntza politikarako sailburu ordetzan. Eta proposamen bat ekarriko duzue topagunarekin batera. Zergatik da horren garrantzitsua? Egunon guztioi, postena zen beste euskara teknikari, udal arduradun, hemen ikustear. Egia esan, azkenengo hamarkadotan argi dago euskarak aurrera nabarmena egin dauela, ezagutzaren aldetik, ume eta gazte asko ia gehienak euskaldundu ditugu, hezkuntza sistemaren bitartez, milaka heldu euskaldundu dira euskaltegietan, baina argi dago erabileran ez dela nabarmena izan igoera, hori ere normala da. Bestalde batetik, hizkuntza gutxituen hizkuntza normalizazio prozesu batean. Baina uste dugu, eta bat egiten dugu gizarte eragileekin batera, heldu dela momentu oso egokian gaudelako, erabileran eragiteko. Erosotasun horretatik atera arazi, behar dugu jentea. Badirudi erosotasun batean bizi garela, euskara ez dago galtzear, euskara
Euskararen ezagutza bermatua dago, euskara berdintasuna, eta ez da erreza, ez? Aktibazio hori, kontzientziazio hori, eta egia da pedagogia bat egiten jarraitu behar dugula, ikastoletan, eskoletan, zehantzadanez, gazteen artean, hizkuntza hegemonikoen antzera hartzen dira. Euskera, gaztelera, ingelesa denak berdinak dira, bakoitzak aukeratu behar du, derrigortasunik ez, eta zelan aktibatu behar dugu hori, ez? Eta ideia horren inguruan, egin duguna da eseri, mai baten inguruan, topagunearekin batera, uste dugulako hori dalako bidea, ez? Eta 365 egun euskeraz, proiektua ekarriko dugu, egun 2 hauetan eukiko dugu aukera hemen asaltzeko eta ekarri dugu udal teknikari, gainerako teknikari, udal arduradunen iritziak jaso eta ekarpenak ere, zuen ekarpenak ere jasotzeko. Proiektu zabala dalako eta uste dugulako zuen laguntzarik barik ezin dela aurrera eroan. Indarmetaketa bat beharrezkoa da, ezinbestekoa da, honekin aurrera egiteko, eta ilusio handiz gatoz. Orduan ikusiko dugu, ia kapaz garen danon artean aurrera egiteko. Bai, ikusiko dugu. Eskerrik asko, hiru hori, ja libre zaudete, bai? Eta, txalo bero batekin agertuko ditugu.